Gedorri beste bideo batera. Berriro posizio eta begien amaiera. Kasu honetan, Sackmanen amaiera artistiko batekin. Zuriak irabazi behar du. Bi bai gutxiago dauke, baina pegi beltzako oso gaizki daude kokatuta eta errege beltza ere bai. Eta hemen irabazteko erabakarra oposizioa hartzea da. Eta nola hartu detzakegu oposizioa hemen? Errege F5 mugimenduarekin. Zergatik dago da oposizioa? Beltzak ezin duelako bere erregea B5-era mugitu. Bihoi zuria babesten duelako. Bi mugimendu ditu hemen beltzak, erregea 6, erregea 6, erregea 7, erregea 7, erregea A8, eta orain ez du posizio urruna, baizik eta posizio virtuala. Errege D6. Errege B7. Eta posizionetara helduko gara baita ere aldaera nagusian, eta hor ikusiko dugu nola irabazi peoi amaiera. Zergatik diot aldaera nagusia askoz ere iraunkorrago da delako, errege B6. Orain, oposizioa mantendu egin behar da. Errege F6. Errege B7, errege F7, errege B8, lehen bezala, orain oposizioa urruna hartuz, errege E6. Zer gertatzen da, errege 7 mugituzkia. Hau berdinduta dago. Baina ez dago berdinduta era erraz batean, hau da, errege C7 galtzen du. Hemen berdintzen duen mugimendua errege A7 da. Oposizio urruna hartuz. Bueno, errege B8 eta gero esan dugunez, errege E6 irabazten du. Errege C7, errege E7. Errege C8, errege D6, errege B7. Eta lehen ikusi dugun posizio berdina dauke. Men bilera daude irabazteko. Ziran, pentsatu egin dezakegu errege C5-ek irabazten duela. Eta irabazten du. Baina oso era zail batean. Errege C7, errege B4, behi hau irabaziz, errege D6, errege A4, errege C5. Darain, oberen dagoen kokatuta, errege beltza. Errege B3, errege B6, errege C3, errege A5, errege D4, errege B6, errege E4, errege C5. Ben egiten zen mugimenduak mugimendu bakarra irabazteko ikusten dezunez oso zaila dela, hau irabazi. Orain errege D3 noski, errege B6 eta errege D4. Eta orain zuriak berriro irabazien du oposizioa eta hau irabaziko. Hau oso zaila da, ikusten dezakezuenez, errege B7 gero errazan den era da oposizio mantentzia hemen. Errege D6. Errege B7. Noski errege B8 jokatzen baldin bada bi peoi hauek dango ditu zuriak, beraz, errege B6 eta orain azetik jutia. Errege C8. Okera asko ditu, baina beltzak, baina beti C7 lokia utzi behar du, adibidez errege A6, errege C7 eta orain bai C6, bai C5 peoiak galduko ditu beltzak. Eta hau oso erraz, irabazta da. Eskerrik asko hor egoteagatik eta horrengo bideo batera.